guztiari. Sare konpontzaileok moila gainetik altxa eta udaletxeko balkoira festa zoragarri hauei hasiera emateko igotzeko aukera eman digulako. Gure lanaren aitortua paregabea da eta ohore izugarria guretzat. Eskerrik asko. Getaria herri arrantzale izan da betidanik. Eta gu, sare konpontzaileok, beti egon gara itsasoaren beste ertzean lanean. Herriaren beko muturrean kokatuta eta zergatik ez ezan, zenbaitetan ahaztuta. Horregatik, gure ahotsa entzuteko prest zaudeten honetan, gure aurretik, edo gurekin aritu, baina orain gure artean ez dauden sare konpontzaile guztiak ere omendu nahi ditugu, Getaria inoiz ahaztu ez ditzan. Hamarkadaz hamarkada moila gainetik lanean egonda herriak aldatzen ikusi dugu. Getaria aurrera doa, eta guk ere Getariarekin batera aurrera joan nahi dugu. Moila barruan sartzen ez ziren itsasontziak toki soberan dute orain. Eta naiz eta gero itsasontzi gutxiago egon, gure eskuek gero eta lan gehiago dute. Gu gero eta gutxiago baikara. Zenbat esku izango dira moila gainean lanean 10 urte barru? Gure lana herriaren historia jostea da. Belaunaldiak lotzea eta itsasoarekiko lotura hori eustea. Ez dugu Getariaren historia bizia izateari utzi nahi. Getaria zerbait bada, itsasoa baita. Jarrai dezagun itsaso izaten eta horretarako sarea josten. Gora Getaria!